Bai, egia da, turra gure lurraldetatik izango dugula uztailaren bat, bi eta hiruan. Euskal Herriko lurraldeetatik ibiliko dala, eta probestuko dugu turra hemendik dabilela, azken batean, herri bat garela adierazteko, nazio bat garela adierazteko, estaturi gabeko nazio bat, eta erabaki nahi duen herri bat garela adierazteko nazioarteko jendarte osoari. Ez bakarrik, Antarteka ikurriñak modu folklorikoan agertu daitezen eta elegante geratu daitezen beste batzuen begietara, ez? Gurea izan behar da, benetan, ikur horren bidez, herri baten izaera eta erabaki nahia adieraztea. Eta hori probestuko dugu hain zuzen ere, ikurri nolatu handi hori sortzeko, eta Euskal Herriko luze zabalean balkoi eta leioetan ikurrinez josi eta aldarrikapenez josi gure bideak. Guk alegin guztia jarriko dugula, nazioartean gure ahots hori eta gure nahi hori irudikatua geratu dadin. Jendeak parte hartuko du, seguru. Eta orain egiten ari garen lana hain zuzen da, herri-zerri, eskualde-eskualde, antolatzen ari gara eta antolatzen ari dira herriak, herri batzordeak guztione itxura emateko. Eta herri desberdinetan, ekimen diferenteak egiteko. Dosier horretan hainbat elementu desberdina agertzen dira, baina dosier horren helburua da herri baten izaera ematea. Bai? Eta horren berri ematea, herri baten nahia adierazten duen txosten bat. Benetan, kanpotik datozenak ere, azalkeri hoietatik baino sakonagotik ezagutu gaitzaten. Bai herritarrok eta bai Euskal Herria zazpi lurraldez osatutako herri ederrau. Uste dugu, baita ere, era batera edo bestera, kasetari hoiengana iritsiko garela eta euren eskuetan izango dutela guk nazioartekotu nahi dugun mezu hori. Kusleari lehenengo eta behin eskertuko nioke, hirugarren etapan, Bidasoara hurbilduko dan etapa hortan hurbilduko balitz. Nik uste, eta hau agerraldian bertan ere esan dugu, hiru etapa badira garrantzitsuak gurean dabiltzalako, baina benetan gurea eta erabat bat egiten duena gure eskuren izaera eta diskurtsuarekin hirugarren etapa da. Eta gu esaten ari garena da, Bidasoaren bi ertzetan Euskal Herritarrak bizi dirala, Euskal Herria bizi dala, eta hor izango da, bai iparraldeko jendea, bai hegoaldeko jendea, nafarrak izan, arabarrak izan, bizkaitarrak izan edo gipuzkoarrak izan, hor erakutsi behar dugu benetan herri izaera, eta benetan sinesten dugun hori, eta da zazpi lurraldez osatutako herri bat garela.